Bueno, hemen ikusten dugu logaritmo nepertarra zatiketa batena. Hau da, erabiliko dugun propietatea funtzioa beste modu batera idazteko, izango da hau. Logaritmo zatiketa, berdin logaritmo zenbakitzailea, ken logaritmo izendatzailea. Kasu honetan, logaritmoen oinarria e da, bai? Bueno, orduan, funtzioa beste modu honetara idatziko dugu. Oraindik ez gara hasi deribatzen. Ez dugu deribazio erregelarik erabili. Bakarrik egingo duguna izango da. Idatzi logaritmo nepertarra zenbakitzailea, ken logaritmo nepertarra izendatzailea. Zertarako? Errezago egiteko deribazioa. Orain, egin behar duguna da deribatu, eta ikusten duzu gai bi agertzen direla, hau da, daukagun funtzioa kenketa bat dela, bi gaien arteko kenketa, eta orduan bera deribatzeko egin behar duguna da deribatu lehengo gaia, ken deribatu bigarrena. Bueno, orain deribatzeko, orain bai erabiliko dugu deribazio erregelak. Ikusten dugu deribatzeko daukagula kasu honetan nepertarra eta hemen ere beste nepertar bat. Orduan, erabili behar dugun deribatzeko erregela da logaritmoarena. Badakizu, logaritmoaren deribatua dala. Logaritmo barruan dagoen funtzioa zatituta funtzioarekin, bider bat zati logaritmo nepertarra a. Orduan, kasu honetan, gure a, e denez, honela jokatu behar dugu. Honela geratuko da deribatua. Lehengo, nola deribatzen dugu nepertarra, zenbakitzailean ipintzen dugu funtzioaren deribatua eta izendatzailean ipintzen dugu funtzioa bera. U' zati u. Bider bat zati logaritmo nepertarra a izango litzateke, baina gure kasuan e denez, logaritmo nepertarra e. Ken eta bestian bardin deribatu behar dugu x karratuken bat, deribatu barik ipini behar dugu zatitzailean, bider bat zati logaritmo nepertarra e. Bi hauek bat dira, logaritmo nepertarra e bat denez, bat zati bat bat, eta orduan. Deribatu behar dugu x karratu gehi bat, bere deribatua bi x da. Bi x zati x karratu gehi bat. Bider bat ken, deribatu behar dugu x karratu ken bat, bi x zati x karratu ken bat. Zatiki algebraikoen arteko eragiketa hau egiteko, egingo duguna da MKT atara. Ikusten duzu, hau ezin dela deskonposatu, hau deskonposatzekotan izango litzateke x gehi bat bider x ken bat, baina MKT izango da dana x karratu gehi bat, x gehi bat eta x ken bat. Hau da, zatitzaile bien arteko biderkadura izango dugu. X karratu gehi bat, bider x karratu ken bat. Eta hemen bi x bider x karratu ken bat, ken bi x bider x karratu gehi bat. Egiten baditugu eragiketak, bi x ber iru. Ken bi x, ken bi x berriru, ken bi x. Zati, x berlau ken bat. Egin dezakegu biderkadura hori laburrago ipintzeko, batura biderkendura, karratuen arteko kendura. Hemen ikusten dozunez, bi x berriru eta bi x berriru elkarrekin ezabatzen direnez, zenbakitzailean geratzen da -lau x eta zatitzailean geratzen zaigu x berlau ken bat.